Iban Kolonaren heriotzaren ondoren eta Korsikan bizi den egoera ikusita, Bakebideak desobedientzia zibileko ekintzak egingo dituela adierazi du gaur goizean. Arratsaldeon guztioi, berehala ezagutuko ditugu prentsaurreko horretan eman diren xehetasun guztiak eta gainera gogoratu behar dugu EH Baik manifestaldia deitu duela Baionan larunbat honetan gai bera dela eta baina noski egunero bezala bertze gai haunitz izango ditugu hurrengo minutuetan. Bertzeak bertze, Ukrainatik iristen den orori laguntzeko martxan jarri den ekimena ezagutuko dugu eta amaitzeko musika pixka bat Frikun taldeak kaleratu berri duen diska entzungo dugu eta. Bakebideak desobedientzia zibileko ekintzak egingo ditu datorren larunbatean apirilak 2 Azparne eta Urruñan. Helburua Korsikan bizi den egoera eta zehazki Iban Kolonaren heriotzaren inguruan gertatutako guztia salatzea. Gainera, irtenbideak eskatu dituzte horrelako gertakari bat berriro errepika ez dadin. Lehenik eta behin ekidin zitekeen heriotz baten aintzinean garela eta Iban Kolonaren heriotzak agerian uzten duela frantses gobernu horrek badakiela soilik erantzuten Mutijorrainoko egoera baten aintzinean dagoenean eta gena kasu hortan ze egoera ez heriotza eskubideak errespetatuak izan ez direnean ez. Iban Kolona bere herrian preso izateko eskubidea zuen, hori ukatu izan zaiona behin baino gehiagotan, eta horrek alarma piztera berriro ere jango nuke alarma piztera ekartzen gaituela, hori delakotz ere Euskal Herrian gerta daiteken egoera bat eta hori ezin dela onartu. Gai honen harira, EH Baik manifestaldia deitu du larunbat honetarako. Arratsaleko 3 aterako da Baionako San Andres plazatik. Senpereko postigiezin agentzietan eta baita autobus geltoki batean ere pintaketak egin dituzte martxoaren 22tik 23rako gauean. Euskal Herria ez da salgai edo gaur tinduak bihar bombak bezalako mezuak agertu dira pintaketetan. Pintaketa guztietan logo bera agertzen da, zuhaitz bat bere sustraiekin. Oroitarazi behar da jada pintaketak agertu zirela Lapurdiko herrian iragan azaroan. Jendarme eta agentzietako arduradunen hitzetan mezuak geroz eta indartsuagoak dira. Ukrainatik datozen errefuxiatuen egoera erregularizatzeko izapideak azkartu dituzte Baionako suprefeturan esaterako, ordutegiak indartu dituzte harrera segurtatzeko baita itzultzaile bat jarri ere. APS edo behin-behineko egonaldi baimenarekin 6 hilabetez hemen egoteko aukera dute, lan egiteko, laguntza sozial eta osasun arlokoa jasotzeko eta bar. Momentukotz Baionan 69 lagun pasa dira hemendik azken 5 egunetan, tartean 28 haur. Horietako bat Nadia Pedruñok, Kiefetik alde egin duen ukrainarra. Bidai luzea egin dute eta orain lagun batzuen etxean daude. Here we are not guests, we are not tourists, we are refugees, we have to understand this. Baina euren etxea faltan botatzen dute. Hemen errefuxiatuak gara dio ez gara turistak eta hori ulertu behar da. Eta guk ez dugu errefuxiatu izan nahi. Bai lagunak ditugu hemen ongi gaude, lan egin dezaket orain, baina egoera oso ezberdina da. Lanera joan, etxera itzuli, hori egin dezakezu dena ongi doanean, baina nik ez dakit zer pasako den nire etxearekin, dena ongi pasatuko den, eta horrela ezin da aurrera egin dio. Kanal Ukraina telebistako kazetaria da, 2 urteko alabarekin etorri da eta kameralaria den senarrarekin, diabetesa izateagatik etorri ahal izan du. Eta bai lan egiteko aukera dute orain, baina and I don't know whether it's possible to work here without knowing French. So ez dakizkigu hemengo hizkuntzak eta guk kazetariak gara, gure nahia lehen bailen itzultzea da. Nire telebistakateak bizirautea espero dut, dio. Because I would like to work on Ukrainian TV. Lanean baina beste molde batez jarraitzen dute. Suprefetari elkarrizketa eginez, ukrainarrei informazioa helarazten jarraitzeko xedez. Eta ukrainarrei laguntza bidaltzen jarraitzen dute hemen. Zehazki, Biarritzeko Eliza Ortodoxotik beste kamioi bat atera da berriki.
Vitali ari da gidari lanetan. Ми веземо зараз медичну допомогу, а саме медикаменти, Medikamentuak їжу, bidaltzen ditugu, теплий одяг. higiene produktuak, manta beroak eta arropak dio. Espero dugu aukerak izateak korridore humanitario gehiago irekitzeko eta zona beroetara iritsi ahal izateko. І робити зелений коридор поки і відправляти нашим бійцям на передову. Hirugarren kamioia da Elizatik ateratzen dena. Kartoinak egin ditut eta kamionan eman ditut. Ukrainatik iesi iristen ari diren pertsonen artean, momentuz familia partikularretan gelditzen dira, dio Tatianak lagun eta Il n'y a que senitartekoekin. des familles qui accueillent leurs familles et leurs amis, mais Orotara, le reste, departamentuan, on n'a pas 1200 encore, pertsonek eskaini dute euren etxea ukrainiarrak aterpetzeko. Horrelaxe aurkeztu du Frikun taldeak bere diska berria, Ezerezko herria. Eta horrelaxe deskribatu dute taldekideek diska horretan entzun dezakeguna. Afrikar musika rockekin, sorkuntzak pixkat berezia da estilo berezia eskolegianen ustez, eta dira sorkuntzak desberdinak, dinamikoak, hainitz energia eman dugu barnean, lan ditugu gure ustez, untsa grabatu, zat disko bizki hona, ni disko hortaz arroniz. En fait, joan den urtea, martxoan grabatu ginuen disko hori Aturri estudioetan, Mugeren, Baiona ondoan. Eta gero hasi dugu lan egiten, soinu nahasketa egiten, eta azala, Zuzulu tailerekin, Baionako tailerekin. Eta ala guai atera da azkenean. Ez dugu sobera entzuten horrelako afro-rock edo basabortuko rocka edo basabortuko bluesa. Horrelako estiloa ez da sobera entzuten. Eskanaka tortzen da gehiago ikusten dugu kareetan eszenetan eta orain arte zen sobera, ez genuen sobera ikusten eta guretzat bizikia beratxara, musikararen aldetik bizikia beratxara. Diska hau taldearen bigarrena 2020an prestatzen hasi ziren. Eta konfinamenduaren garaia lanean jarraitzeko baliatu zuten. Diskoaren izena da Ezerezko herria eta konfinamenduarekin mundu osoa Ezerezko herrian bihurtu zen. Hasi ginen timidoki 2020an grabaketa hasten, baina talde bat gira eta gure bizia da, gure lana da ere eta hori egin behar da. Beti musika dugu ez gira gelditu, pentsatu gira proiektuak egitea, baginuen albuma proiektu hori, zenta da lana kontzertu eta kanpo, hainiz lana ere, untsa egona energia eman dugu albuma hori iteko, ez kontzerturik, behartinuen hori egin eta hor da kontzertuak egiteko. Untsa baliatu dugu denbora hori. Orain noski azken emaitza jendaurrean aurkezteko unea iritsi da. Zenbait hilabete oholtzara igo gabe igar ondoren. Azken kontzertua izan da azaruan Baionako manifestaldi baten dako, eta azkena zen bai, eta guai ikusten da berpizten ari dela. Horregatik, gogotsu bezain urduri zeuden kontzertoren aurretik. Baina argi dago arrakasta hutsa izan zela. Gainera, kontzertu berezia izan zen. Diskaren aurkezpenarengatik ez ezik murrizketarik gabeko lehen hitzordua izan zelako. Giro ezin hobea beraz haien musikaz gozatzeko. Zutik bigarren aldia, baina nire lehen kontzertua izan da Irunan, kanpoan zen. Publikoa jarrita, gero maskarekin, eta guk egiten dugu dantzatzeko musika bat. Lehen aldia izan da, bitxia zentatuko zira, jotzen duzu, kantatzen duzu, invitatzen dituzu jendeak dantzatzeko, en fait, horretzen zira behi. Hor bai gauzak datzen ari dira, kanten gira, eta espero dut bai bizika ongi izanen dira, eta jendeak dantzatuko dut. Eta orain, etorkizunera begira,
izanen dira, ikusiko gaituz, baina noiz, nun, hori ikusiko du. Espero dut egonen dela, ondo luzaz, zeta ezakigu garei horrekin, donc espero dut, pixkat askatasunak izanen gira, eta hainiz denborentzat, espero dugu. Baitz horien ondoren nola ez, gaurko saioa Frikun taldearen kantu batekin agurtuko dugu. Ikus-entzuleok bihar arte.